Gaztelaniatik euskarara itzultzeko tresna berri bat aurkezten dizugu. Web horrian sartu eta testuaren gunean zuk aukeratutako testua kopiatu. Gero itzuli klikatu eta momentuan euskaratutako testua agertzen zaizu. Garrantzitsua da gaztelaniazko testua ondo idatzita egotea, akats ortografikorik gabe, azentuak zuzen ezarrita eta puntuazio markak egoki erabilita. Erabiltzaileak erakutsi aukerak laukitxoa marka dezake sistemak zenbait hitz itzultzeko dituen aukerak ikusteko. Adibidez, itzultzaile automatikoak el tiempo ha sido bueno esaldia itzultzeko erakutsi aukerak laukitxoa markatu gabe denbora ona izan da emango du, baina laukitxoa markatuta denbora eguraldia ona izan da itzuliko du. Webgune baten edukia euskarara itzuli nahi eskero, URL-a kopiatu besterik ez duzu eskatzen den tokian. Gogoratu, itzulpen automatikoko beste edozein sistema bezala laguntza tresna da eta ezin du inolaz ere giza itzultzailea ordezkatu.